Hasi gara, udalaren eraketa eta alkatearen izendapenerako plenoa. Lehenik eta behin, hauteskunde legearen araudia irakurriko dut, prozesu nola izango den azaltzeko eta 185. artikuluak zehazki hurrengo esaten du. Bat, udalbatzak saio publikoan eratuko dira, hauteskundeak izan eta 20. egunean, baldin eta aurkeztu ez bada hauteskundeekiko auzi errekurtsorik hautatutako zinegotzian izendatzearen kontra. Aldiz, errekurtsoren bat aurkezten baldin bada, hauteskundeak egin eta 40. egunean eratuko da udalbatza. Bigarren puntuan, horrena dio, horretarako udalbatza eratzeko adin maila eratuko da honako kide hauekin. Ekitaldian agertutako hautetsi zaharrena eta gazteenarekin. Mahaiko idazkari bezala, udalbatzaren idazkariak berak jardungo du. 3. Mailak egiaztatu egingo ditu aurkeztutako kredentzialak edo hautetxien nortasunaren akreditazioak. Eskualdeko hauteskunde batzordeak udalera bidalitako ziurtapenaren arabera. Eta 4. Aurreko operazioa eginda, mailak eratutzat joko du udalbatza, baldin eta zinegotzi hautetxien gehiengo absolutua baldin badago. Aipatu gehiengorik ez baldin badago, 2 egun beranduago bilkura egingo da eta han geratuko da udalbatza, edozein dela ere bertaratutako zinegotzien kopurua. Hau da eraudiak dioena, orduan lehenengo pausu bezala adin maila eratuko dugu, eta gaurkoan adin maila eratzeko zinegotzi adinek erakari izango dena, bari dizaso azkonabieta izango da, eta zinegotzi gazteena berriz arduan dago, eta xabat beloki segurora izango da. Beraz, adin maila eratutzat emango genduke, eta hurrengo pausua kredentzialak edo onartuta dira eskualdeko hauteskunde batzordeak igorrita dagozkion kredentzialak eta aipatuko ditut zurren zein zinegotziren kredentzialak jaso. Batetik Aramburu Leiva Xabier, Arrospide Landa Ainoa, Azpiazu Zubeldia Jo Mikel, Begiristain Otegi Iratxe, Beloki Segurola Xabat, Inarra Arregi Maialen, Iriondo Aspe Iban, Elizaso Azkonobieta Jose Mari, Romero Pozo Petra, Santa Maria Picabea Oskar, Solaberrita Mesa Gurzane, Ochoa Muñoz Xabier, eta Urkola Lararte Josune. Kredentzial hauek akreditatutzat ematen dira beraz, eta honen bestez udalbatza eratzeko zipeko aitorpena egitera egingo diogu. Zuen izenak esango ditut eta mesedez zin egiteko eskatuko ditut. Nagoen legiak konstituzioari zin egin behar zaiola esaten du eta ezinbesteko baldintza da kargua hartzeko. Hori egin ezean, ezingo lukete kargu hartu eta alkatearen hautapenean parte hartu ere ez. Hori esan da, lehenengo zinegotzia, Aramburu Leiva Xabier ditzatekan, legeak ala behartuta zindari. Arrospide Landa Ainoa, legeak ala behartuta hitza ematen dut. Gobernantza demokratikoan sakontzen lan egin dut. Azpiazu Zubeldia Jo Mikel, Legeak ala behartuta zin egiten dut. Begiristain Otegi Iratxe, legeak ala behartuta zindari. Beloki Segurola Xabat, legeak ala behartuta hitz ematen dut. Inarra Arregi Maialen, Legeak ala behartuta zin egiten dut. Iriondo Aspe Iban, legeak ala behartuta zindari. Elizaso Azkonobieta Jose Mari, Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Romero Pozo Petra, Bai, hitz egiten dut. Santa Maria Picabea Oskar, Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Solaberrita Mesa Gurzane, Bai, legeak ala aginduta zin egiten dut usurbil hobeago baten alde eta Euskal Errepublikaren alde arituko netzela. Ochoa Muñoz Xabier, Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Ados, azkeneko zinegotzia Urkola Lararte Josuna litzateke, gaur ez da etorriko eta bere kargu hartzea hurrengo plenoan egingo da.
Beraz, zinegotzi guztiek hitza eman dutela ikusita, Josemari, adimaiko lehendakari moduan zuri dagokizu udala. Eta dago. Ados, bueno, ja udala eratu dugu orduan, eta hurrengo pausua alkatea hautatzea izango da, bai? Alkate eta 196. artikuluak honela dio. Udalbatzaren eraketa bilkura berean alkatea hautatzeari ekingo zaio. Hurrengo prozeduran jarraituz. A. Zerrendaburu diren zinegotzi guztiek izan daitezke izan gai. B. Haietakoren batek zinegotzien botoen gehiengo absolutua lortzen baldin badu, hautetsi izan da izendatuko da. Eta C. Inork ez badu gehiengo absolutua lortzen, alkate izendatuko da, udalerrian herritarren botoen kopuru handiena lortu duen zerrendako burua den zinegotzia. Berdinketa gertatu zero, zozketa eginez ebatziko da. Gaurko udalbatzan, 3 zerrendaburu dauzkagu, batetik Agurtzane Solaberri eta Mesa, Bilduko zerrendaburua, Xabier Otxoa Muñoz EAJ-PNV-ko zerrendaburua, eta Petra Romero Pozo PSE-ko zerrendaburua. Hautagaien batek bere burua ez behar du bozketan alkate bezala aurkeztu nahi, orain esan bezala, bozketa erresi aurretikan. Guk ez dugu aurkeztuko hautagaitza. Ados, hori jakin da, hartan joseko dugu, eta bozketari ekingo diogu. Bozketarako, lehen egin dugun bezala, zinegotzi bakoitzaren izenak etatuko ditut, eta zuek aukeratzen duzuen zerrendaburua esateko eskatuko nizueke, eta abstenitzeko eskubidea ere badago, eta kasu horretan botu zuri bezala zenbatuko dugu, eta beste izenen bat aipatzen baldin bada, baliogabeeko boto bezala hartuko dugu. Hartan joseko dugu orduan, bai Petra eta bai EAJ-ko hautagaia ez direla aurkezten alkaterain orduan. Orduan hasiko naiz eta zuen hautaketa edo bozka ematea eskatuko dizuet, bai? Aranburu Leiva Xabier. Josune Solaberri eta Mesa. Bi arroski dela da inoan, mesez? Agurtzane Solaberri eta Mesa. Azpiaztu zubetiak egiten. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Begi biztain otegi iratzen. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Benoki Segurola Xabat. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Inarra Arregi Maialen. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Iriondo Aspe Iban. Abstentzioa. Lizaso Azkonobieta Josemari. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Romero Pozo Petra. Abstentzioa. Santa Maria Picabea Oskar. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Agurtzane Solaberri eta Mesa. Otxoa Muñoz Xabier. Abstentzioa. Eta gaurkora bere kargu hartzen duenean gaur ez dago. Beraz, bozketaren emaitzak, emandako botoak 12 lirateke, balio duen botoak 12, botoz txuriak 3 izango lirateke kasu horretan, eta emaitza izango lirateke Agurtzane Solaberri eta Mesa, Bilduko zerrendaburuak 9 bozka jasoko lituzke, eta honen bestez, gehiengo absolutua izango luke Agurtzane Solaberri eta Mesak, eta alkate izendatzeko bere botoak dauzka. Alkate izendatu aurretik, zin egiteko esatuko ez dut Agurtzane, indarrean dagoen legeak esaten du goa izateko. Bai, legeak hala aginduta zin egiten dut herritik eta herriarentzat arituko naizela. Zin egin da, alkateak, Bai, pozez eta horrez Agurtzane karguaren ikurra nik